ere gaur sinatu dugun hitzarmenaren bidez, alde batetik Eusko Jaurlaritzaren Hezkuntza Saila eta bestetik Euskaltzaindiak bat egiten dute elkarrekin lan egiteko eta elkarrekin lan egiteko euskara eta euskal kulturaren alde. Uste bai dugu, akademiaren aldetik beharrezkoa dela, ezinbestekoa dela hezkuntzaren eta hezkuntza prozesu osoaren parte hartzea gure lana, guk egiten dugun lana, etxe honetan egiten dugun lana, aurreratzeko eta aitzinatzeko. Oso argi daukagu akademiaren ikuspegitik urtetan zehar sortu dugun korpus hori, korpus linguistiko hori, arauak, gomendioak, irizpideak, ezinbestekoak direla gaur bi helburu nagusi lortzeko. Lehenengoa, esan dugun bezalaxe, euskararen erabilera soziala, euskararen transmisioa belaunaldi batetik, beste belaunaldi batea. Eta horrekin batera ere, transmisio horrekin batera, euskara hori kalitatezko euskara izatea. Eta kalitatezko euskarak ez du esan nahi izateako euskara izan behar duela gramatikaren araberako 100%. Esan nahi duenara, ezaugarri jakin batzuetan, kontestu jakin, testuinguru jakin batzuetan, desberdinetan, hizkuntza batek gaurko gizarte moderno honetan izan behar dituen funtzio guztiak bete behar dituela. Horrexegatik hemen egiten dugun lana, hezkuntzaren bidez zabaltzea, hezkuntzaren bidez eratzea ezinbestekoa dugu. Nik uste, Andres Urrutiak, Euskaltzainburuak ondo azpimarratu dituela akordio honen edukirik aipagarrienak. Oso erraz laburtu daiteke helburua. Hezkuntza sailak Euskaltzaindiaren babesa eta laguntza izatea. Eta hezkuntza sailetik ahal dugun neurrian, Euskaltzaindiari laguntza ematea euskararen alde egiten dituen etengabeko proiektuetan. Guk sailaren barruan gure euskara zerbitzua dugu. Eta zerbitzu horren bitartez, hezkuntza eta hizkuntzari, euskarari, lotutako ekimen ezberdinak bultzatzen ditugu. Egitasmo ezberdin horien artean, EIMA programa dugu. Dekretu batek arautu zuen duela 20 urte, eta denbora guzti honetan ibilbide oparoa eskaini digu. EIMaren helburua bere jaiotzatik, unibertsitate aurreko euskarazko ikasmaterialak babestea, indartzea eta garatzea da batez ere. Hori da, hain zuzen ere, gaur adostutakoaren helburua. Euskarazko ikasmaterialak lantzen jarraitzea, Euskaltzaindiak ematen digun bermearekin. Horregatik, eskerrak eman nahi dizkiot Andres Urrutiari eta Euskaltzaindiako kide guztiei eskainitako laguntzagatik.